Euria izan zen protagonista Lesakan azaroaren 29ko Bortzietako Hazienda Feria egunean. Halere, denera 156 hazienda aurkeztu ziren ortzegun goizean Plaza Zarra ingurura. Horietatik 108 saltaberriak ziren, tartean poniak, potxokak eta monturakoak zirela. 35 behi, batzuk bere aretzearekin, izezen eta ari bakarra. Goizeko euriarekin eta izearekin bakarren batek ibelera egin izanen bazuen ere, joan den urteko hazienda kopuru berdintsua plazaratu zen. Sariei dagokinez, aragitako behien kategorian, lehenbiziko eta bigarren sariak berako begibiltzeneko bordako Joxan Igoarentzat izan ziren, eta hirugarrena Lesakako Iriberriko Jon Muñoarentzat. Suizen kategorian, 180 euroko lehen saria eta 100 euroko hirugarrena, Gilen bordako Francisco Javier Alzugarairen liburuentzat izan ziren. Bigarren saria berriz, berako begibeltzeneko bordako Joxan Igoak eskuratu zuen. Gainera, aurten lehen aldiz, Nafarroko Pirenaika elkarteak abeltzain honenari saria eman dio, eta hau ere begibeltzeneko bordakoarentzat izan da. Zaldi haziendetan, 125 euroko lehen saria eta 50 euroko hirugarrena, Iriberriko Jon Muñoarentzat izan ziren. Bigarren saria, 95 euro, Miguel Ángel Etxegarai beratarrak eskuratu zuen. Joan den urtean bezala, potxoka, montura eta poni honenak ere saritu ziren. Honela, Marisol Otxotekok 100 euro eskuratu zituen potxoka honenarengatik. Maribel Lindak 80 euro bere montura behorrarengatik eta Jaime Etxegarai beratarrak 70 euro poni honena plazaratzeagatik. Arietan buru bakarra aurkeztu zuen Maria Soledad Etxepare Lesakarrak eta berarentzat izan zen 50 euroko saria. Baina hazienda feriaz gain, Lesakako karrikek salmenta postuez gainezka egin zuten. Tantilu Mairuko ikasleen Tantilurenda eskolikiko arkupen babesean paratu zen, aurten ere, eta eskulangileek Alondigako eta herriko etxeko arkupetan aterpetu ziren. Plazan, herri kirol saioa izan zen Larretxeatarren eskutik. Txinga eramaten Euskal Herriko txapeldun den Xanta Solza herritarra eta Arpanan txapeldunak diren Nerea Solondo eta Maia Garzia beratarrak ere aritu ziren proba ezberdinetan, tertzea aizkolariekin batera. Sebastian Itxaso eta Metx Aztarius bersolariak kantaria ditu ziren kioskotik, presoen senide eta lagunek hauen eskubideen aldeko elkarretaratzea isilian egiten zuten bitarte. Lesakan, egun handia ostegunekoa izan bazen ere, asteazkenean ere izan ziren zenbait ekitaldi. Nagusiena beti gazte elkarteak antolatzen duen ajoarriro lehiaketa. Zira 12 bikote bildu ziren Beko plazan, horietatik Bortzietako Gorriak Peinakoak. Eta bertzeak Arransurde, Bakailu Kuisine, Irain Guraso elkartea, Irungo Mendizaleak, Euskal Artzainak Ameriketan, Bikiria Peña eta Lesakako zerbitzuen elkartekoak. Ez duen lan erreza izan Elisa Taberna, Maria Jesus Errazkin, Maria Jesus Portu, Pepi Zubillaga, Agustin Arriola, Juan Fermin Michelena eta Kotei Jantzik osatutako epaimaiak, baina azkenean eman zuten erabakia. Lehenbiziko saria, Bortzietako Gorriak taldeko Mertxe Etxepare eta David Dalarza apezarentzat izan zen. Bigarrena, Bikiria Peñako Vicente Segredos eta Jesus Etxeparentzat. Eta hirugarrena, Arransurdeko Javier Legasa eta Imanol Lopezentzat. Irabazleek Jose Luis Zundegi beti gazte elkarteko presidentearen eta Peio Etxabide alkatearen eskutik hartu zituzten sariak. Musikare izan zen Beko plaza inguruan. Trikitikari eta pandero joleek, alde batetik eta musika eskolako ikasleek bertzetik, beraien kalejirak egin zituzten, baina euriaren ondorioz, ohi baino laburragoak.